Oiam punta kuertzean amak itxasora ditu begiak zorrotz senarra banoan altzoan du aurtxo bat hotzez sumindutan beste alboan zutik gonari heldutan emazte taurat utzi behar etxetik urrun itxasoan zean neke du bainan pozik doa handik baitakar aurren aztekoa. Aitarrantzale zuen, aitona ere bai, lehorretik urruti, ez da bizi lasai, itxasoz da bilbeti, arrisku artean, bainan gogoan ondu, beren etxean, kezkaz bizi da emaztea, noiz itzuliko aixena